kontatu dugu, entrenamentua, nola iteitu? Lehen esan degen borrak eta asko ekartitukela etxe bueltan da, nola antolatzeitu gire entrenamentuak? Zenbat egun korrika, gimnazioa, zenbat egun egurra mosten, nola moldatzeaiz? Bueno, azkenen segun, ez, txapelketako egan, apostuako egan, zera egan, ez, baina, bueno, normalian egun paleatetan asko anintez aiatzaituk, eta, bueno, ez, geho, mendibiltatu beste, da, gimnazio pixkat egite du, eta azkenen pixkat konpainak zaiatzaituk, ez, geho, nola lana eukone, ba, bueno, ez, ba. Mendibuelta nola, Zestu agin, o eskopeta agin, o nola egiten mendi guelta? Muguerta, no. Nuen dagoa, iztari peto-petuak eta, Ba, ba baina ni izatzaia gustatzen. Eta gustatzen nahi izala. Jati gustatzen nahi, baina izan izan ez. Gustatzen ez, da, ni normalia mendia gutena botella dudu agin, da, aldan azkarren akondo, aldan azkarren atorri. Vale. Migenia luze egin, da, segi. Zenbateko bueltak iteitu? Bo, segun, zemaren, bo, ez azkaren azte unian da iganean, ba, bueno, ez, lanetik erten dagoen da denba guztu izate, eta, bueno, ordu eta teko buelta batzuk gustatzea gala bizi izitia, eta, ba, bueno, ez azte urunda zaiatzaitu, ba, biskate luze guak eta iten, biskate fondua da zaiatzeko mejoratzeko, eta, bueno, ez, gero, gimnazi biskate bai, indarra eta konpaginatzeko, eta gara eskoan importantena, ez azkenean eskoan bibintza eta aztien gustatzea egitea. Danbateko egon duen banez, eta? Arnare, bai. Eta adibidez, hau guztia, ja, ikudeatzek, edo norbait ikudeatzek, entramentu fiziko egiteko nor entrenadore pertsonalak, edo nola egiten dek historia? Bueno, azkenean urtia, zamazki azkenean, ez, da beti, ba, bueno, pixkan ikasten juteiz, dira, dira gutxora, era, ba, batzekio, ez, azkenean, egun guztia lanean pasteio, ez, da lanean pasatzeu nian etxeak jundagoan, lerrin da balmo lanean, egun txar bat izan dekelako, entrenamentu... Ez tekonako, entrenatzea jutia igual, ez da? Itia igual alperriek, ez da... Deskatxua, garrantzitsua, ez da? Hoi, dek, norbea bere buru ez dutzi ere, ez zetia, ba, gaur ez ditin behar, o ba, gaur fuerti emeren, ba, bueltat lazela zeingo, deskantzatzeko, ba, azkenen, ba, geuk tamaina ondoan hartzi zego, ez da, ba, bueno, ez, gimnazin da buskoa, ba, gimnazioko egin da launtze ziute, eta eskoa nahi ganean, ba, bueno, ez, atiak inda ditzen da, Jose Mil Peñarek ono minimai, eta, ba, bueno, beti zeiatza dituke detaliak eta mejoratzen, da, aldan eurrian. Onda, gehatu gabe. Mino hastian, ze adibidez, zazpi unetan zeo zitek? Ez, normalian bost eurrenda gola iteat, ez, bost eurrenda, bat bentsat eskantzo, o bi. Eta beste bitan parranda. Ez, azkenean, parranda. Gure kasun parranda egite itziok, ez, azkenean. Guain batez? Etzio, parranda, bueno, oin pixkat indi du, ez. Gira bazitako aningo, ek. Pixkat afari potentea atu dut. Gastatu, miarko egira bazitako, ez, ta? Gastatzeko erxizate. Otan agor deitek. Gastatzi erxizate gorre. Kamionke euro atzti ditotzen nian da izko batzu goste nian, ja erdila jutek. Erdila. Eta, geho, beste afari bat oeste inezkeo, pixkana, pixkana, jutek. Akabo, akabo.